Bai, ze, bueno, identitateetaz aritzen baldin banaiz, hor beti egongo da, pues, identitate edo normaltasun hegemonikoa eta gero bestea, ez? Arau orokor eta handi horretatik eskapatzen den guztia izango da beti bestea. Bada, dela gizonezkotasunaren, edo gizarte patriarkaletik ateratzen den guztia da bestea, hau da, emakumeok egiten dugun zinemagintza da emakumeen zinemagintza, eta ez da zinema, bestea garelako. Eta, bueno, beti hegemonikoa eta beste horren artean ere, beste islada batzuk edo errepresentazio batzuk daude, eta kasu honetan, gaztelania da hegemonikoa, eta euskara da bestea. Eta niri hainbat arrazoiengatik balio izan zait, alde batetik, narratiboki oso interesgarria eta baliotsua zelako Luziaren pertsonaiarentzat euskeraz hitz egitea, ze genero aldetik ihes egin diezaioke marka eta deklinazioari, ez? Eta orduan horrek askatasuna handia ematen dio inguru berri honetan bere burua aurkezteko, lehendabizikoz, eta nola irakurria den beste aukera batzuk ibiltzeko, ez? Eta gero bestetik, ezagutzen, edo dagoneko ezagutzen du, ez? Izeba hori, baino izeba honekin euskaraz egiten du, eta izeba hau izango da, entzutzen pausurik garrantzitsuenak ematen lagunduko diona. Beraz, niretzat ere balio zuen, bisualki nolabait, bi pertsonai hauek hizkuntza berdina hitz egiten zutela adierazteko, nolabait, ez? Modu simboliko batean ere, ez bakarrik literalean. Baina bai, gizarte azkenean nonbaiten ere irakurri nuen mugen inguruan, fronteren inguruan, biltzen dela biodibertsitaterik handiena. Uste dute Jaio Herreroren liburu batean topatu nuela, eta baita ere bioanistasun hori ere, adierazle bezala ere izaten ditu hizkuntzak, ez? Muga baten inguruan hizkuntza asko biltzen dira, eta horrek anistasuna dakar, malgutasuna mundua ikusteko, esateko eta irakurtzeko modu asko. Orduan, gure mugaren alde bietan ematen da historia, ez? Iparralden hasten da, eta geografikoa den muga hori zeharkatzen du familia honek, baina nolabait adieraziz ere muga simboliko bat gainditu behar izango duela bidai honetan.